etorri Nortasuna Sarean 2021 komunikazioa krisian jardunaldira. Lehenengo eta behin, nire burua aurkeztuko dut, Goreti Aranburu epelde naiz, eta Puntu kooperatibako kidea. Nortasuna Sarean jardunaldiaren helburua, enpresa eta erakundeei eta proiektuei sareratzen laguntzearena da. Aurten, 6. edizioan, komunikazioaren krisia eta krisien komunikazioa hartu dugu gaitzat. Komunikazioari buruz aritzea eta krisi egoerei aurre egiteko gakoak aurkitzearena izango da urtengoa. Sareak astintzeare bada gure helburutako bat, eta beraz, Nortasuna Sarean traola erabili dezakezue jardunaldia ikusten ari zareten bitartean. Baita ere, ezkerreko txat honetan, idatzi dezakezue, zuen iritzia, edo galderarik baldin badezue, edo dena delakoa. Nortasuna Sarean jardunaldia eta Puntu enpresak antolatzen dugu, multimedia, formazioa, diseinu grafikoa eta marketing digitala arduratzen gara, baino irabazi gabeko jardunaldi hau ere antolatzen dugu. Guri laguntzen beste enpresa eta erakunde batzu ditugu, eta hemendik eskerrik asko beroena, Bira Produkzioak, Antza Komunikazio Grafikoa, Ido Fotografi, Serigrafia.eus, Berria eta .eus Fundazioa. Zuei ere eskerrik asko horbestaldean zaudetelako, zue gabe elitzatekelako posible izango egitea. Komunikazioa krisia lelopean, jardunaldia 3 zatitan banatu dugu. Alde batetik, hizlarien zatian adituek 15 minutuko hitzaldia emango dute. Tarte honetan, egunerokotasunean komunikazioan lan egiten duten Pilar Kaltzada González eta Jon Abril Olaetxea izango ditugu. Ondoren, solasaldia osatuko dugu, nire lankide den Mikel Olaiz Garmendiak bideratuta, esperientzietatik ikastea izango da helburua kasu honetan. Horretarako, Aitor Uriondo Usandizaga eta Juan Mari Larrarte Telletxea izango ditugu. Eta azkenik eztabaidarako gunea irekiko dugu, txat batean, hemen ezkerretan, eta amaieran esplikatuko dizut hobeto nola egingo dugun. Baina txat horretan, zuen galderak eta iradokizunak jarri ditzakezue eta erantzuten egongo dira gure lau gonbidatuak. Beraz, eta gehiago luzatu gabe, az gaitezen hitzaldiekin. Az gaitezen Pilar Kaltzada Gonzálezekin. Kazetaria eta komunikatzailea da, eta gaur egun, aholkularitza estrategikoan dihardu komunikazioaren esparruan Linkina Ideas agentziko bazkide eta sortzailea delarik. 20 urtetik gorako esperientzia du komunikazioarekin lotutako askotariko zereginetan. Aurrera, Pilar! Eskerrik asko Goreti, Pilar Kaltzada naiz, eta gaur zuekin komunikazioaren krisiaz gogoeta egiteko deia egin dit eta Puntu kooperatibak, eskerrik asko, eta Punturi ere aukera hau eskaintzeagatik. 2008 urteko irailean, Nafarroako Unibertsitatean, udako ikastaroetan, izenburu berbera duen hitzaldia egiteko eskatu zidaten. Batetik, nire paperetan eta begira ibili naizenean harritu egin naiz, hasteko irailean antolatzen zirelako udako ikastaroak, eta bestetik 13 urte pasa direlako, eta gutxi gorabehera bere horretan mantendu daitekelako, orduan, duela 13 urte esan nuena komunikazioaren krisiaz. Krisi eta berria hitzekin beti gertatzen zaigu, gutxi gorabehera badakigula noiz erabili, baina esango nuke gehiago kostatzen zaigula erabakitzea noiz erabiltzeari utzi behar diogun, alegia zerbait jadanik ez denean berria, eta zerbait jadanik ez denean krisia. Eta nik esango nuke komunikazioaren industriari gertatzen zaiona krisi bat baino gehiago eraldaketa dela. Eta hori da gaur azaltzen edo saiatuko naizena. Krisiaren definizio asko daude, batzuk oso mamitsuak, batzuk oso laburrak eta beste batzuk luzesiagoak, erabili, askotan erabiltzen da, komunikazio sistemen inguruan hitz egiten dugunean, Posant eta Mitrofen definizio hau. Krisia probabilitate txikiko eta inpaktu handiko gertaera da, zerbaiten bideragarritasuna mehatxatzen duena. Kausa-efektu erlazioa ambigua da, eta erabakiak azkar hartu behar direlako ustea dakar berekin bat. Bete-betean, asmatuko luke edo emango luke azertzen ari garen gaian. Edonola ere, Wikipediak gehiago zabaltzen du, oso Wikipedia zalea naiz ni, oraindik batzuk esaten dute
entziklopedia berria ero badela, nahiz eta duela oso gutxi 20 urte bete dituen. Zerbaiten seinale da hori ere bai. Bada, Wikipediaren definizio honetan, hor bukaera aldetan, sistemaren funtzionamenduari eragiten dioten krisiak bereizten direnean, aipatu egiten da mutazio hitza. Eta nik bereiziki hori atsegin dut komunikazio ingurumarian gertatzen dena ulertzeko. Izan ere, nire ustea da bintzat eta eztabaidarako proposatzen dizuet, teknologia beti aipatzen bada ere krisiaren zio nagusietako bat bezala, esango nuke garapen teknologiko hori eta gizarte garapena betidanik eskutik etorri izan direla, eta historian zehar ikusten baldin badugu teknologiak ahalbidetu dituen aurrera bideak bere momentuan krisi modura ere ikusi izan dira. Hor agertzen da, oso ezaguna da irudi hau, giza eboluzioaren katea nolabait azaltzen duena, gizonen evoluzio katea esango nuke, bereiziki ezaguna delako gizonaren irudia islatzen duen evoluzio edo marrazki hau, ezta? Eta hor bukaeran jarri dugu pertsona bat zeina ordenagailuaren aurrean eserita dagoen. Hori ere teknologia da, baina aurreko guztia ere teknologia da. Hori da gaur proposatzen dizuedan ikuspuntua, komunikazio egiturari zer gertatzen zaion aztertzen ari garen honetan. Historiak aurrera egiten duenean beti izaten dira saltoak. Salto horiek pairatzen dituzten gizataldeek krisi modura konfiguratzen dute une hori, baino historiaren begirada luzearekin ikusten dugu evoluzioaren parte direla. Berdin dio historiako zein momentutaz hitz egiten ari garen. Bilatu badaiteke behintzat halako patroi moduko bat, esango genuke halaxe egin izan dugula aurrera. Talde beharrak sortu direlako giza talde batean, talde behar horiei erantzun ahal izateko ezagutza landu egin duelako giza talde horrek, eta gero ezagutza hori posible egin duen teknologia garatu egin du. Teknologia hori garatzen duenean, gizatalde horrek beste gizarte antolaketa bat erabiltzen du. Desberdina aurreko aldearekiko. Eta horre guztiak funtzionatu dezan, komunikazio sistema propioak sortzen ditu. Eta azken muturrean boterea dago. Gizarte antolaketa eta komunikazio sistemen arteko erlazioa botere erlazioa delako nere ustez. Saia zaitezte, orain edo gero patxara gehiagorekin ikusten duzuenean hau, historiaren pausu hauek momentu desberdinetan aplikatzen. Talde beharrak sortu ditugu esate baterako, momentu honetan, gure gizartean jadanik eskarelako bizi leku zehatz baten bakarrik, gure harreman sareak ez direlako jadanik eskura ditugunak, eta horrek eskatzen digu ezinbestean besteekin beste modu batez komunikatu behar izatea. Hori egin dugunean, teknologia garatu egin dugu horretarako. Horregatik ditugu eskuartean sakelekoak, iPadak eta bar. Horregatik ari zarete pantailaren bestaldean ikusten hau garatu egin dugulako gure talde beharrari zegokion teknologia. Honekin esan nahi dudana da, maiz teknologia deabrutu egiten dugula, esanez teknologia berri hauekin atzera egiten ari garela, eta bar, ni enago ados baieztapen horrekin, nik uste dut gizarte bakoitzak behar duen teknologia garatzen duela. Egia da gero, behin teknologia eta ezagutza hori guztia hor daukagularik, gizarte antolaketan egokitzapenak behar ditugula, komunikazio sistemak funtzionatu dezan, eta boterearekiko harreman osasungarria izan dezagun. Hau, ez da horren zarra. 1981 egunkari bateko zati bat da, zeinak esaten duen, etorkizuneko kazetariek konputagailuak erabiliko zituztera. Eta hori albistea zen. Esaten zan ere, gaur egun askotan entzungo genuen teknologia honekin, erabat gizarte loturak eta galtzen ari garela, tren horretan ikusten dugun irudia, ez da gaur egun edozein autobus edo trenetan ikusiko genukenaren oso desberdina, beti ere egunkariaren ordez sakelekoa jartzen badiegu bidaiarei esku artean.
Honekin esan nahi dudana da, krisi sentsazio hori eta krisiaren kontzientzia ez dela berria, eta oso atzera eginez eta ez gehiegi gainera, nahikoa bertan bizi izan dugula hori ere. Pentsa daiteke, eta badira hori defenditzen duten akademikoek, komunikazioaren krisia berez dela komunikazio sistema baten egoteko modua, izateko modua. Krisian ez badago, ez diolako talde beharrei erantzuten. Esango nuke, komunikazio sistemen krisia ezin dela ulertu gizartean gertatzen zaizkigun bestelako krisietatik aparte. Komunikazio sistema lehen ikusi dugun bezala boterearekiko oso lotuta dago. Eta boterearekiko harremanak gure gizarte antolatzeko moduan ere aldaketa hauek gertatu direnezkero guztia bat egiten dugu eta guztiak islatu egiten ditu hor sakonean ditugun krisiak. Gaur egun daukagun komunikazio egitura, komunikazio sistema, 20. mendeko sistema bata, nahiz eta 21. mendeak jadanik 2 hamarkada egin dituen, eta krisi desberdinen teilakatzean ulertzen dut nik. Krisi politikoak ditugu, baloren krisiak ditugu, bereiziki konfiantza krisiak ditugu, elkarrekiko eta botere egiturekiko nabarmen, mugimendu globalen parte gara, nahita ez, onerako eta txarrerako, sinesgarritasunik eza nagusi da sistema politikoekiko eta erakundekiko, eta gainera, errazkerian ere, erori gara erraz, azkar kontsumitzen dugu informazioa, azkarregi behar bada, elkarren artean banatu egiten dugu informazio hori, berez sistemek beharko lituzketen irazietatik pasatu gabe eta bar. Testu inguru honetan, inguru maria honetan kokatu behar da nire ustez, komunikazio egituren krisian. Eta hau guztia, hala baldin bada, krisi desberdin horien teilakatze etengabean murgilduta baldin bagaude, nire ustez galdera ez da, komunikazio sistemen krisia noiz gertatuko den, gertatuko ote den, baizik eta noiz gertatuko den eta nola eragingo digun. Kontua ez da halako batean krisia etorriko ote zaion egunkari, irrati edo bestelako hedabide bati, baizik eta noiz etorriko zaion. Seguru etorriko zaiolako egokitzapen krisi bat edo eraldatze krisi bat. Une honetan, komunikabide tradizionalak edo deitzen ditugunak ekaitza perfektuaren erdian daude. Bertan lan egiten dugunok, ekaitza perfektuaren erdian gaudela nabarmen ikusten dugu. Baina nire ustez bereizi egin behar dira komunikazio sistema antolatuek eurek dituzten ahuleziak eta gizartearen eraldaketa berak eragiten dituenak. Bakarrik begiratzen badiogu gure egunkari, irrati edo telebistari zer gertatzen zaigun aztertzeko, argazkiaren zati bat bakarrik izango dugu. Ekaitza perfektua da besteak beste, arrazoi gehiagorengatik noski, baina besteak beste arrazoi hauengatik. Komunikazio sistemen eta komunikabideen krisiak erakusten digu, hedabideen kontsumo eredua erabat aldatu egin dela. Merkatua neurrigabea zitela, eta gainera konpetentziaren arauak batera errespetatu gabe. Nola konpetitu dezake egunkari batek, egunero, kioskoan halako diruaren truke bere lana eskainiz, doainik antzeko zerbait, eta badakit ez dela inundik ere gauza bera, baino antzeko zerbait eskaintzen duen beste plataforma batekin. Jokalari berriak agertu dira, jadanik kioskoetako konpetentzia ez da bakarrik mantxetadun egunkari bat. Beste hedabide batzuk daude, beste merkatu arau desberdinekin lehiatzen ari diranak. Publizitate merkatuaren desplazamendua erabatekoa izan da. 20. mendeko komunikabide sistema dugun ezkero, komunikabideek bizirauteko batetik
zerbitzua erosten dutenen diru-sarrera eta bestetik publizitatearen diru-sarrera nahitaezkoa dute. Hor, erabat kolokan jarri dira bi zutabe horiek. Kontsumitzaile gutxiago ditugu eta publizitate sarrera nahikorik ez dago. Honek, enpresa modura, sektore modura, bideragarritasun krisi izugarria eragin du. Bestetik, balore katearen prekarizazioa ere hartu behar da kontuan eta azpimarratu egin behar da. Kazetari hori beti gustatu izan zaigu, gure egiteko moduaren duintasuna, defenditzea, beste lehiakidekiko desberdin egiten gaituelako. Baina, balore kate horretan erabat prekarizatu dira lan egiteko baldintzak. Hasi langileen soldatetatik eta baita ere eguneroko produktu, kazetaritza produktu duin bat aurrera eramateko behar diren diru baliabideen aldetik. Beraz, balore katearen prekarizazioaren ondorioz, neurri batean, komunikabidek berezkoa duten marka edo ezaugarri propioa kolokan jarri da. Estandar profesionalak erabat malgutu egin direlako. Ikusi besterik ez dago, gaur egun nola osatzen den pieza bat edozein komunikabideetan, eta, bueno, seguru nago pantailaren bestaldean profesioakoak zaretenak bazaudetela, eta ongi baino hobeto ulertzen ari zaretela zer adierazi nahi dudan. Esan bezala, komunikazio sistemei zuzenean eragiten dieten krisiak dira horiek edo ahuleziak dira horiek, baina bestaldean gizartearen beraren krisiak daude. Sinesgarritasun eta legitimotasun krisia. Garai bitxia da hau, edozer sinisteko prest gaude eta aldi berean ez dugu ezer sinisten. Eta hori da, momentu honetan lehiatzeko daukagun joko eremua. Gehiegikeriaren gizartea ere bada gurea. Ezagutza eta informazioaren arteko aldea erabat galtzen ari gara. Etxean liburuz betetako liburutegi bat izateak ez zaitu jakintsu egiten, eta munduko informazio guztia eskura izateak ez zaitu informatu, pertsona informatua egiten. Baina hor ere, gizarte tendentzia horrek gehiegikerira eraman gaitu. Bestetik, eta jadanik aipatu den bezala, antolaketa eredu berriak dauzkagu, doainik eskaintzen den informazioarekin lehiatu behar du preziopeko komunikabide batek, eta honek joko arauak aldatu egin ditu. Komunikabideek neurri batean irrelebantziara jauzi egiteko zorian egon dira denbora desentean, nik esango nuke azken bolada honetan, zuzentzen ari dela neurri batean joera hori eta hibridazio batera iristen ari garela, baina komunikabideen irrelebantziak ere badu zerresana ekaitz perfektu honetan. Eta oro bat, konfiantza galera ikusten da gizartean. Edozein erakunde erekiko, eta hori komunikabidei ere, horrek ere komunikabidei eragiten die. Honen aurrean, zer egin, diagnostikoan askoz gehiago findu beharko genuken arren, nik uste dut joera nagusietan nahiko ados egon gaitezkela, beti ere ñabardurak ñabardura. Ekaitza perfektuaren aurrean nik 4 zutabetan planteatuko nituzke aurrera begira, nire ustez gure buruari egin behar dizkiogun galderak. Eta kasu honetan, jadanik planteatu nahiko nituzke galdera hauek Euskal Hedabideen sistemari aplikatuta. Orain arte ikusi ditugunak, mundu mailako komunikazio sistema guztietan aplikatzeko moduko zantzuak dira, diagnostikoa hitza behar bada gehiegizkoa data, baina goazen ikustera orain zer gertatzen zaiogun gure Euskal sistemen hedabidei. Nik galderak 4 arlotan egitea proposatzen dut. Identitateaz uste dut hitz egin behar dugula. Zein da momentu honetan komunikabide batek bere publikoari eskaintzen dion balore bereizgarria. Zertan datzan? Eta zein da momentu honetan, eta aztertu dugun testuinguru honetan, komunikabideak bete nahiko luken, bete beharko luken gizarte funtzioa. Bistan da, informazio hutsa leku batetik bestera ematea ez dela nahikoa. Nire ustez,
hor bada galbaearen funtzioa maiz gure hedabideek ere ahaztu egiten dutena. Informazioa eskura du edonork momentu honetan, duela oso gutxirarte komunikabideen funtzio nagusia bitartekari lana izan da, gertakarien eta publikoaren artean, jadanik funtzio horrek ez dauka zentzurik, bitartekaririk gabe iritsi gaitezkelako gertakarien jariora. Gertakarien jario hori antolatu, ulertarazi eta munduan kokatzeko gakoak eskaintzea da nire ustez, komunikabideek beren merkatuari eskaini diezaioketen funtzio propio ia bakarra. Kazetaritzaren betiko zerreginetara eramango gaitu horrek, nire ustez betiko zerregin horiek baitira azken bolada luzean dexente nahi baino gehiago lausotu edo malgutu egin direnak. Zer egin behar du komunikabide batek testuinguru honetan konfiantza berreskuratzeko? Ze gardentasun maila eskainiko dio bere publikoari? Nola lagunduko dio publiko horri iturrietara zuzenean iristen? Zein fact-checking sistema erabiliko duen? Nola azalduko dion bere publikoari ematen duen pieza horren atzean zein lan egin behar izan den? Nola lagunduko dion hartzaileari trazabilitatea berak ere egiten? Nire ustez hor badago konfiantza eskuratzeko gako garrantzitsu bat. Negozio ereduaz galdera pila bat egin behar ditugula esatea gutxi litzateke. Negozio eredu berriak behar ditugu. Negozio eredu zaharretan egokitzapenak egin ditzakegu maila bateraino. Lehen aipatu dudan bezala, orain arte sistemak bi habe nagusi baldin bat zituen, diru sarrera zuzenak eta publizitatearen diru sarrerak biak kolokan daude. Zein beste bide jorratu ditzakete bereziki gure euskal hedabide sistemako hedabideek. Nola uztartu kolaborazioa nahitaezkoa dena konpetentziarekin, guztiz beharrezkoa denarekin. Hor dago nire ustez milioiko galdera. Negozio eredu berriak aipatzen ditudanean, ikuste dut galdera hori egiten diogunean gure buruari, oinarrizko baldintzak ere jarri behar ditugula. Maiz, aipatzen da, diru gutxiagorekin produktu berbera egiten ikasi egin behar dugula. Nik uste dut ikaste horrek badituela maila muga batzuk eta gure zerregina ere badela aurkitzea negozio eredu berri bat zeinak posible egingo duen kalitatezko kazetaritzari eustea. Eta esango nuke bereziki garrantzitsua dela hori gure komunikazio sisteman. Ez gaude, nire ustez, lekurik txarrenean, beste zenbait eredurekin konparatuta geurean badagoelako herrigintzako tradizio handia, hau da, enpresa handien menpekotasunetik neurri batean behintzat liberatu egin gaituena. Eta azken galdera sorta merkatuaren inguruan. Euskal hedabideen merkatua zabaltzeko zer gehiago egin behar dugun gure buruari galdetu beharko genioke. Tarta txikia da gurea, hedabide asko ditugu, eta agian tarta txiki hori mila zati txikitan gehiago, banatu baino gehiago, pentsatu beharko genuke zer beste egin dezakegun tarta askoz handiagoa egin alizateko. Hor, merkatu sinergiak, merkatu ikerketa desente egin beharko litzateke. Eta behin hori guztia eta gero, hau gerta daiteke, gaztelaniaz dago jarrita, ni bizi txikitan, bizi nintzen tokian alako xeatze olako, eta nik txikitatik ohitu izan naiz, abisu honetara, apeaderoen onduan zeon kartel hau, eta tren bat pasatzen zenean beti esaten genuen, kontuz beste bat pasako da, hola ohitu naiz txikitatik pentsatzen. Hau da, aurretik egindako galderei erantzuten diegunean, beste galdera berri batzuk agertuko zaizkigu. Hasieran esaten nizuen nire ustez komunikazio sistemaren eraldaketa, gizarte eraldaketaren testuinguruan ulertu egin behar da, eta gizartea etengabe aldatzen ari da.
Edozein kasutan momentu honetan bereziki garrantzitsua iruditzen zait gogoeta hau egitea. Duela aste parea edo Txema Ramirez de la Piztinak hauxe argitaratu zuen berrian, eta bueno, behar bada berak azaltzea, berak azaldu beharko luke, nik baina askoz hobeto egingo duta, baina erabat bat egiten du berak hemen eskatzen duenarekin. Makina bat transizio ez hitz egiten ari gara azken bolada honetan, transizio berdea, gizarte ekonomiaren transizioa, transizio energetikoa, eta bar. Gutxi hitz egiten ari da transizio mediatikoaz, eta nire ustez ezinbestekoa da. Lehen azaltzen saiatu naizen kate horretan, komunikazio sistema gizarte antolaketarekin erabat lotuta dago. Eta boterearekiko harremanekin. Beraz, guztia erabat aldatzen ari den momentu honetan nolatan ez dugu gogoeta egingo gure komunikazio sistemaren inguruan. Baldin eta komunikazio sistema propiorik baldin badugu. Nik uste dut gutxienez, hainbat galderak gako, erantzun behar ditugula transizio mediatikoa benetan egin nahi baldin badugu. Lehen da bizi, gure komunikazio sistemaren diagnostiko zintzoa egin beharko genuke. Bideragarritasun ekonomiko, soziala, kulturala aztertu egin behar dugu. Eta benetan ezagutu zein den une honetan Euskal Herriko herritarroi zerbitzu eta funtzio bat eskintzen digun komunikazio eremua. Zein den, zeintzuk osatzen duten, ze hizkuntzak gako erabiltzen dituzten eta bar luze bat. Diagnostiko zintzo eta sakona behar dela esango nuke. Eta horren barruan ondo aztertu beharko genituzke menpekotasunak. Zerren menpeko garen momentu honetan horretxek baldintzatu dezakeelako aurrera begirako planteamenduak. Momentukoari erantzun behar badiogu, badakigu, esate baterako, sarrera publikoak, diru sarrera eta baliabide publikoak nahitaezkoak izango direla. Baino, epe hartain eta luzera begira, gogoeta egin beharko dugun oraino, komunikazio sistema txukun eta zabal duin batek izan ote dezaken era honetako loturarik. Galdera da. Aliantzak aztertzea proposatuko nukenik. Aipatu dudan bezala, kooperazioa eta konpetizioaren arteko oreka beti dela bainkorra, baino gure komunikazio sisteman beste erremediorik ez daukagula uste dut. Estrategia komun bat eratzea proposatuko nuke neuk ere estrategia eraldaketa mediatiko horretan, transizio mediatiko horretan. Estrategia partekatua zeinak lagunduko digun edabide batzuek dituzten ahuleziak beste bitartekoekin osatzen. Estrategia komun bat zeinak kontuan izango dituen edabide tradizionalak eta horren tradizionalak ez diren edabide edo komunikatzeko moduak. Eta azkena, baino ez horregatik garrantzi gutxienekoa, euskararen lurralde espazio komunikatiboa nola ongarrituko dugun, zein estrategiarekin garatzea nahi dugun, eta horretarako gizarte modura zenbat pausu eta norantz egin behar ditugun adostea edo gutxienez eztabaidatzea. Transizio guztiek denbora asko hartzen dute. Historia dida batean errepasatu dezakegu testuliburu batean, baina errealitatean hamarkadak edo mendeak hartzen dituzte aldaketek. Momentu honetan bizi duguna eraldaketaren fase nahikoa bortitza dela esan genezake. Baina behar bada oraindik ez daude joko zelaian egon daitezken jokalari guztiak. Beraz, uste dut hauxe dela momentua bereiziki aurrera begira norantz egitea nahi dugun erabakitzeko. Zergaitik hau ere aipu edo nahiko biribila dela esango nuke, Arthur Millerrek hemen egunkari bati buruz esaten duena, komunikabide edo komunikazio sistemari buruz ere aipa liteke. Herri batek gizarte behar propioak dituen ezagutza eta teknologia egokia garatu duen eta gizarte antolaketa neurrikoa egin duen gizatalde batek komunikazio sistema propio bat behar du,
boterearekiko harreman osasungarria izateko. Komunikabideak ezinbestekoak dira gizarte beharrei erantzun bat eman ahal izateko. Hau ez da bakarrik krisi ekonomikoa, ez da bakarrik krisi soziala, etorkizun krisi bat ere izan daiteke gure buruari hitz egiten jarraitzeko bitartekorik gabe gelditzen baldin bagara. Eta hauxe, eztabaidarako proposatzen dizkitzuedan galderak. Behin gainerako saioak amaituta, berriro ere etorriko gara eta jakina, eztabaidatzeko gogoz eta irrikitan egongo naiz. Eskerrik asko. Oso interesgarria, Pilar, eskerrik asko. Jon Abril Olaetxea izango dugu hurrengoa. Elhuyarreko zuzendari nagusia da 2019ko irailaz geroztik. Komunikazio zientzietan lizentziaduna Euskal Herriko Unibertsitatean, hainbat gradu ondoko egin ditu kultur kudeaketarekin eta hizkuntza aniztasunaren kudeaketarekin lotuta. Euskarazko hedabide ugaritan aritu izan da lanean. Kazetaritzan ez ezik, bestelako lan arlo batzuetan ere aritutakoa da. Aurrera, Jon! Arratsaldeon Goreti, eta mila esker gonbidapenagatik. Komunikazioa krisian edo krisien komunikazioa hoxe da gaurko hizpidea. Eta nolabait azpimarratu nahi dudan ideietako bat bada justuki krisietan izaten dugula nolabaiteko joera isiltzeko, gordetzeko, ezkutuan uzteko gure erakunde edo gure komunikazio ahalmen hori. Eta justuki azpimarratu nahi nuke badela hori egin behar ezten edo kontu bat, ez? Akatsa dela komunikazioaren ikuspegitik krisialdi garaietan isilik geratzea, ez? Inoiz baino gehiago ongi hausnartuta behar du zer komunikatuko dugun, zer mezu eman nahi dugun eta nori bideratu nahi diogun mezu hori. Baina komunikazioak egon behar du. Nolabait ez dezatela bertze batzuek gure ahotsa hartu, ez? Gure egitasmoaz, gure lanaz, guk baino bekiago inork ez du kontatuko. Eta egoera zail batian, arazoak daudenian ere, bere bizikoa da komunikatzea, ez? Eta gainera, komunikazioari erakunde barrenean ere tarte handiagoa egitea, begirada luzez jokatzea, eta gardenak izatea. Beti da zaindu beharrekoa erraten duguna edo egiten duguna, baina are gehiago krisialdi kontestuetan. Eta komunikazio horrek bi norabidetan edo bi ikuspegitatik landu beharrekoa bada. Bai barne komunikazioa, erakunde barrenean egiten dugun komunikazio hori, zein kanpo komunikazioa bera ere. Barne komunikazioa hau izaten da gehienetan ahaztuena, bazter batera uzteko joera handia izaten dugu, baina edo gutxiago zaintzeko joera, eta are gehiago krisi kontestuetan kanpora begira jartzen garelako maiz eta gutxiago zaintzen dugu etxe barrua. Eta nik justuaki azpimarratu nahi nuke, ez dakit alderantziz, baina bai gutxienez bietan indarra hartzea eta erreparatzea, ez? Gauzak ongi doazenean lantaldea alde edukitzea, edo gustora egotea, edo lasai edukitzea erraza da, arazoak sortzen direnean, edo arazoak daudenean berriz gaitzagoa izaten da, edo hor sortu daitezke bertzelako egoera batzuk, eta nolabait etxe barrua mimatzea da eman nahi nuken aholkuetako bat, ez? Oraingo azkeneko krisialdi honetan, COVID-ak eragin duen krisialdi honetan, guk haunitza erreparatu genion honi. Guretzat erraxa izan zen, egun batetik bertzera etxera lanera joatea, azpiegitura prestatua genuelako, etxetik lan egiteko ohitura ere gehienek bagenuelako, neurri handiago batean edo txikiago batean,
baina horrek ez zigun inolako arazorik sortu. Baina, genituen bertze zailtasun batzuk. Momentu hortan harrapatu gintuen komunikazio arduradunik gabe adibidez, egoera nahiko xelebre batian, lankide haunitz aldaketa edo fase batian, berrantolaketa prozesu baten ondotik. Eta, nolabait, zuzendaritza taldetik ikusi ginen inoiz baino beharrezkoagoa zela lankideek zuzendaritza taldearen babesa edukitzea, hurbil sentitzea eta gertutasun hori edukitzea. Eta komunikazio estrategia haunitz horrat bideratu genuen, sinesgarritasun hori ere emate aldera. Nik hain zuzen ere, zuzendari gisa ere 6 hilabete bakarrik eramazkin momentu hortan, eta hoxe bera ere baliatu nahi izan nuen, horrelako egoera berri batian, nire egiteko moduak edo zuzendaritza taldearen egiteko modu horiek ere erakusteko, ez? Eta hortarako hartzen genituen erabakiak jakinaraztea izan zen langintzetako bat, altzen neurrian, eta beti ez da posible, baina alden neurrian komeni gainera erabaki horiek lantaldearekin hartzea, kontrastatzea, eta nolabait eurekin hainbat alderdi adostea, ez? Eta batez ere hartutako erabakiak partekatzea eta zergatiak ongi azaltzea. Horretarako zuzendaritza taldea astero elkartzen ginen, bilera horren laburpen bat lankide guziei komunikatzen genien bileraren ondotik, eta zergatiak azalduz, ez? Olako egoera ez egonkorretan helburuak argi transmititu behar dire. Hori bada ikasgai egoki bat. Eta gure kasuan bai lankidei, baina baita bezero, hornitzaile edo bazkidei ere nolabait krisialdi horretan bilatzen genituen edo krisialditik ateratzerakoan lortu nahi genituen bi helburu transmititu genituen. Batetik, lantaldea mantentzearen aldeko apustu irmo bat egiten genuela. Inportantea zela guretzat krisialdi egoeratik lantaldeari usteko gaitasun hori edukitzea, eta erakundeak bideragarri izateko neurriak hartzea, alegia epeluzeko begirada horrekin jardutea. Eta nolabait hartu genituen erabaki guziak horreri begira eta hori burutan genuela hartu genituen. Eta hala transmititu genuen ere lantaldean hartzen genituen erabakiak zergatik eta zertarako ziren. Horretaz gain, telefonozko kontaktua, bideodeiak eta bai, baina bertzelako gogo betetze galdeketak, behar izan tekniko zein giza mailakoak zein ziren galdetzeko galdetegiak egin genituen, zaintzaren eta kontziliazioaren ikuspegiak landu, ze behar zituzten euren guztiontzat berria zen egoera horretan, garapen profesionalari begira zertan laguntzen algenien. Alegia, taldea mimatzea importantea eta bere bizikoa izan da une oro. Eta bertze alderdia kanpo komunikazioarena da, eta hau ere derrigor zaindu beharrekoa. Aistean aipatu dudan bezala, batetik komunikazio arduradunik gabe harrapatu gintuen momentu hortan, eta gainera komunikazio eta marka estrategi berri bat diseinatzen hasi ginen une hortan bertan. Irudia eta webgunea eta berritzeko prozesu batean murgilduta, eta ez genuen alde horretatik margin gehiegirik. Horrela, gure indarguneak zein ziren aztertzera jo genuen. Eta uste dut hori dela krisi kontestu batean egitea ere garrantzitsua dena, ez? Hau da, gure erakundeak edo gure proiektuak dituen indargune horiek azaleratu, konpromiso horiek, gizartearekin ditugun konpromiso horiek ikusarazi,
eta nolabait hori transmititu, ez? Gure kasuan, adibidez, lankidetza eta euskara, bi alderdi horiek berebiziko inportantzia dute, eta horixe bera zabaldu nahi izan genuen. Nola egin hori? Aldela hitzekin bakarrik ez, baizik eta egitateekin ere bai, ez? Pentsa dezagun zerk egiten du desberdin gure erakundea, zertan nabarmentzen garen, ez? Guk horrela osatu genuen, zientziaren divulgazioan ere aritzen garen erakundea bagarenez, momentu horretan jendeak COVID-aren inguruan erantzunak nahi zituen, eta hor ikusi genuen aukera bat, jendeak elujarri une hortan bertzeak bertze eskatzen zion COVID-aren inguruko informazio zehatza, irizpideduna, kritikoa edukitzea eta euskaraz. Eta beraz, bideo sorta bat osatu genuen, euskarazko hedabide guztiei eskaini genizkienak eta eskura jarri genizkienak, eta euskarazko 40 hedabideetan aldi berean banatu zena. Etxean geundela, grabatuta, horiek zabaldu genituen eta harrera ezin hobea izan zuten, informazio zehatz hori eman ahal izan geniei eta herritarrei zerbait eskainiz. Eta hori bada komunikatzeko modu bat ere bai, ez? Ez da bakarrik prentsa ohar bat edo zera bat, ez? Nolabait adieraztea, sare baten parte garela, bertze hedabideekin lankidetzan ari garela, gizarteari ikuspegi kritiko hori eman nahi diogula, irizpidedun hori, eta norberak bere erakundetik eman dezaken mezu bat bada hori, ez? Horretaz gain, bertzelako hedabide batzuekin ere ohiko kolaborazioak eta egin genituen, edo adibidez, hizkuntzaren arloan ere egunero sortzen ari zitzaizkigun hitzak, ez? Pentsatu bertzerik ez dugu zenbat hitz ekarri dizkigun COVID-ak, hitz berri edo normalean erabiltzen ez genituenak eta bapatian erabiltzen hasi garenak. Elujarriztegiaren bidez, erran genuen goazen leiho bat irekitzera, hitz zerrenda horiek euskaraz nola eman, gomendioak eman hizkuntza ikuspegitik edo aholkuak eman, eta horrek gure markan eta gure komunikazioan ere eragin zuzena izan dut, eta horrek ekarri du gerora ere, adibidez hiztegiaren erabilera, antzineko urtetan bazekarren igoera bat, baina haunitzez ere igoera handiago bat edukitzea, ez? Eta hori ere bada komunikazioa, hau da, positiboan eskaintzea, positiboan ekarpen bat egitea gizarteari eta komunitateari, ez? Edo etxean geundela eta seme-alabekin jende haunitz etxean zegoela, bizilabe edo zientzia azokako esperimentuak aurrekin eta egiteko, hainbat baliabide jarri genituen ere sarean, ez? Alegia, guk eskura genituen baliabide horiek herritarrei momentu horretan eskaintzea. Eta funtsean hori ere bada komunikatzea. Alegia, haunitzetan zer adierazi nahi dugun, zer mezu eman nahi dugun, bezain importantea da zer eskaintzen diogun komunitate hori, gure komunitateari, gure inguruneari eta gure publiko hartzaileari, ez? Beraz, ondorio bezala azpimarratuko nuke batetik barne komunikazioa zaintzea ezinbertzekoa dela, konfiantza giro hori egunero eraikitzea, eta bertzalde batetik kanpo komunikazioan gure balioak, gure indargune horiek adieraztea eta herritarrei ere gerturatzea. Alegia, krisiek aukera ematen digutela, gure erakundearen marka posizionamendu hori ere indartzeko eta gure ibilbidearekin koherentzi hori ageriago jartzeko. Eta horixe da eman nahi nuken mezua, ez? Nolabait, aukera ere izaten dela krisia gure gandik ere ikasteko
eta bide horretan sakontzeko. Horixe kontatzeko dana, gero, galderentzako eta tartean eta nahi baduze, bertzelako kontuak izanen ditugu izpide, mila esker Oso interesgarria, eskerrik asko Jon. Orain, solasaldiaren txanda iritsi da, eta nire lankide Mikel Olaiz Garmendiari emango diot hitza, berak bideratuko baitu. Kaixo denei, eskerrik asko Goreti, eta eskerrak eman ere nire aldamenean ditudan Aitor eta Juan Mariri, arratsaldeon biei. Tarte honen dinamika azalduko dut, ezer baino lehen. Hasteko, partaide bakoitzarekin solasaldia izango dut, eta jarraian galdera irekiak luzatuko ditut. Bietako edonork erantzun ditzakenak. Publikoko norbaitek ere parte hartu nahi badu, Nortasuna sarean Traola edota hemen alboko txata erabili dezake. Eztabaidako gunean, tartea emango diegu galdera hauei. Aitor Uriando Usandizagarekin hasiko gara, 2016 urtetik Axularriztoko zuzendaria, urte desente Davide ezberdinetan kirola arloan esataregi bezala, kudeak eta komunikazio eta kalitate munduan ere murgilduta zabiltza uneoro, enpresa eta erakunde ezberdinen sortzaile eta kudeatzaile nagusi ere bazara, ez da gutxi. Kaixo, Aitor? Kaixo dena. Bueno, bentxe, lehenengo galdera. Testuingurua hain kolpetik aldatzen den momentu batean, adibidez COVID garaian, tresnak eta hartzaileei iristeko moduak berplanteatu beharko zenituzten. Nola bideratu duzu prozesu hori zuenean? Bueno, esan dezu bezala, azkenean krisi baten aurrean, eta batez ere orain arte ezagutu gabeko testuinguru baten, batez ere lehenik eta behin tresna baino, ni uste ondo aukeratuak izan behar diela, nolabait ze kanal eta hartzaileak ere nola hartu behar duen. Eta gure kasuan, hezkuntza munduan pertsonak izan da, azken finean gure helburu bakarra, genitu batetik ikasleak, langile irakasleak dienak, eta bestetik ere familiak. Orduan, nolako testuinguru baten denontza berria zen hortan, lehenik eta behin, tresnekin hasi baino lehen, ze mezu nahi genuen, lasaitasuna zen lehenengo helburua, segurtasuna, ze egia da sentimendu ezberdinak sortarazi zitulako egoera horrek, edo hasiera horrek, beldurra, ez jakintasuna, eta bar, eta azken finean, hasiera baten egia da gure ikastolan ere badiela ja urte asko, digitalizazioan ingurun, teknologi mundu, pauso garrantzitsuak emanda genitunak, eta momentu honetan guretzat ere, lehendik egindako bide hori horrek edo baita ere erakutsi ziguna zen, egindako bide horrek bere etekinak ere eman zizkigula, epe motz hortan, eta gero jungea beste nolabaiteko tresna batzuk ere txertatzen, eta bidean ere ikasten, hortxe jungea. Krisi momentuetan eta honetan zehazki gertatutakoak ikasgai bat dira etorkizuneko komunikaziorako? Noski, ni uste dana egun batetik bestea dana aldatu indela, ez? Eta irakaskuntzan, hezkuntza munduan batez beti danik entzuten genuen, digitalizazio mundu hortan, sartuak ginela, eta egia da testuinguruak ere eta hezkuntza sistemak berak ez du albideratu benetan beharrezko aurrera pauso horiek ematia, ez? Eta honek oso denbora gutxin, aurrez hamarkada baten igual eman gabeko pauso horiek ematera behartu gaitu, eta hortan asko ikasi dugu, asko ikasten ari gara, eta gainera gure kasuan erakunde bezala, hezkuntza erakunde bezala, oportunidade eta aukera polit bezala ere ikusi dugu, gauza berriak ere frogatzeko, gurasoen gana, familian gana, barne komunikazio eta gizarteari behirako horietan ere, ausardiz ere, froga oso politak egin ditugu, eta eraginkorrak, ez? Eta azkenean komunikazioa uste genuen hori ere askotan konturatu geha, eraginkortasun hori ez badugu benetan lortzen azken finean, oso ponposoak eta oso gauza politak izan daitezken horiek askotan ez badia iristen hartzailean gana, ez dutela zertako balio, ez? Eta komunikazio on batek, olako egoera baten, bai ere erakutsi duguna da, arazo asko saihestu egite ditula, ez? Komunikazio, famili, ikastola, ume eta langileen artean komunikazio hori lortu dugunean, benetan, arazo asko, zute asko, egun batetik bestea berehala, itzali egin ditugula eta nolabait ere konfiantza asko
testu inguru bat sortu degula eta horrek ere asko lagundu digula, benetazko gure erronkei erantzun bat emateko. Ze beste guzti horiek ezin genitun ahaztu, suhiltzaile lanetan ibiligan horietan, ezin genuen ere ahaztu, zein den gure lana eta benetan hezkuntza garapen horri ere erantzun bat eman bar geniola egunerokoan eta hortan saiatu gara. Zuen kasuan orduan abantaia izan da, lehenagotik etxeko lanak egin izatela, ezta? Bai, eta gaina beti, gu ikastola bezala hortan beti gaina oso irekiak izan geha, edo zeini hortako gaudelako gaina, ez? Degun jakinduri edo ibilbide hori ere elkarbanatzeko, eta egia da, jende asko hurbildu dela gure gana, beste ikastola, ikastetxe ezberdinak eta bar, ditugun praktika onak eta praktika on horiek eta elkarbanatzeko eta por supuesto, hortan beti prest, beti hortan ibili gea, eta egunetik egunera ere, matrikulazio prozesuan txertatuta barruan gaude, eta adibidez, egin dugun, hor egin ditugun praktika on batzuk ere, inoiz egin gabekoa, bideo batzuen bitartez eta gure hezkuntza proiektu modu interaktibo baten ere, hurbildu egin dugu famili berrien gana, eta hor aukera politak aurkeztu dira edo agertu dira eta hortan ikasten bagabiltza eta disfrutatzen ere momentu askotan. Askotan, krisi momentuetan azaleratzen dira komunikazio gabeziak. Zein mailatan esango zenuke dagoela Euskal Herriko hezkuntza arloa prest komunikazio ikuspegitik? Oso galdera zabala da, oso galdera zabala. Ni hortan nahiko kritikoa izaten naiz eta politikoki ez oso zuzena, baina ni uste dut hezkuntza sistema orokorrean bere gabeziak agerian geratu diela egoera hontan. Hezkuntza sistema, degune hezkuntza sistemak hamarkada asko daramazki estankatuta ez dut esango, baina bai atzera begira, hau da, bere momentun oinarri horiek, sendo jarri zian horiek, garapena ere, behar bada garapen horrek ez dio erantzun benetazko gizartearen erantzun benetazko horiei, ez? Eta belaunaldi berriek dakarkizkiten benetazko horiek, eta argi dagona da, komunikazio arloakin gertatu dena bai, ikastetxen arteko ere, alde horiek, gabezi horiek eta agerian geratu dira, baina sistema orokorrean esango nuke, ez? Eta ni uste, badegula momentua, lege berriak eta oso zarataskokin iristen dien horiek guztitan, uste, hor bagaudela agente ezberdinak benetan hezkuntzaren protagonistak gehan, lehenik eta behin ikasleak eta horiek begirako hartu beharreko erabakiak eta hartu behar ditugun horietan, komunikazioa ezinbestekoa dela, eta komunikazio hori krisi momentutan emozionalki, gizartea momentu honetan, gora beratxu dabien honetan, komunikazioak oraindik ere garrantzi handiagoa hartzen du, nolabait segurtasun hori, konfiantza hori denon artean ere elkarbanatzeko, eta nik esango nuke gabezi handiak ditugula orokorrean. Etxeko lan asko bai. COVID-az gain imaginatzen dugu beste krisi komunikatibo batzuk ere bizi izango zen dituztela hemenetan. Zeintzuk dira gakoak hauei erantzuteko zure bizipenetik, zer balio izan du? Ni uste dut pertsonen arteko harremanetan beti komunikazioa, askotan komunikazioa ulertu izan dugu direzio bakar batekoa, bota egiten ditu gure esanbarrekoak eta punto, baina argi dago, pertsona taldeak ditugunean, elkarlan hortan, junda etorrian ere jaso behar ditugula, feedbacka eta nolabait, gure bezeroak dien horietatik, gure familia horietatik, gure ikasleetatik, ikasleak askotan ez ditugu entzuten. Helduok hartzen ditugu erabaki asko, baina hor gure kasuan, 2 urte eta 18 urte bitarte hortan, hor 900 ikasle ditugu eta bere ere galdetu inbaztai, nola ari dien gauza jasotzen, askotan guk modu batean jasotzen dituztela uste dugu, baina askotan beste modu batean. Eta krisi baten aurrean, iruditzez komunikazioarekiko, lehenik eta behin bestaldean jarri behar gala. Hartzailearen ikuspegi hortatik nola jasoko ditun guk esanbarreko horiek, edo guk transmititu nahi dugun horiek, eta kanal ezberdinak ere erabili behar ditugula. Askotan, betiko kanalak erabiltze ditugu, uste dugu kanal horiek erabilita nahikoa dela, baina hau abiadura handi joa eta gaztei begira batez ere,
lehengo formulek ez dute balio. Orduan, helduagoak gehan horiek, benetan hortan hausnarketa ez badegu egiten, ez bage ausartak eta beldurrak eta ez baditu kentzen, zaila da iristea, ez? Eta ni uste gako nagusia badiela, ausartak izatea, ondo pentsatutako estrategiak ere finkatzea, eta batez ere hartzailea, komunikazio horren hartzailea izango den hori entzutea. Egokitu behar orduan, gara. Eskerrik asko, Aitor. Zuri. Juan Mari Larrarte Telletxearekin jarraituko dugu orain, Euskal Filologian lizentziatua, adekan eta egunkarian aritua, berrian marketing eta publizitate saileko arduraduna izandakoa, eta egun elkarren komunikazio eta kultura arloko arduraduna, baita jakineko lehendakaria ere. Zuk ere aspertzeko beta gutxi, orain arte behintzat. Aspertu ez da gure hiztegian agertzen. Ongi etorri. Eskerrik asko. Kulturaren arloan, bereziki euskarazkoan pandemiaren inpaktua esanguratsua izan dela jakin badakigu. Zein eragin izan du zehazki elkartaldean eta nola egin diozue aurre? Elkarren gainontzekoetan bezalaxe, martxoko egun batean denok etxajun behar izan genuen, bazetorren eta nolabait neurri batzuk hartzen ari ginen, baina egun batetik bestera etxajun behar izan genuen. Orduan, elkarren horren eragina diferentea da segun eta ze arlotan. Kontutan hartu behar dugu elkarren barruan, argitaletxea dagoela, banaketa dago eta liburu denda daude. Orduan, eragina diferentea da batetik edo beste, ez? Dendak itxita zauden, 2 hilabetez itxita egon zian eta antzeintzan besterik egin, ez? Banaketa ere apenas zegoen zer eginik, banaketatzeko zegoena zeon internet bidezko salmenten eragina edo kioskoetan sartzen zena, baina liburu dendak itxita zeuden eta argitaletxeak etxetik egin zezaken lanaren parte bat. Baina egiten zuen horrek ez zuen proiekzio publikorik. Orduan, horrek hilabete batzuetan eman gintuen geldirik egotea, neurri batean, baina bestalde batetik berriro ekin behar izan zitzaion lanari modu neko prekario batean. Eta, pixkat, zehatzeko, zentzeket, igual bi adibide jarriko ikusteko ze gauzak edo aldaketa horrek zer ekarri zigun. Alde batetik, salmentari begira eta guztiak itxita zeuden bitartean, berriarekin batea egintzan ekimen bat dut gogoan, nola berriak, argitaletxeak, banaketak eta liburu dendak bat eginda, euskal kultura agertarazteko ekimen bat jarri genuen martxan, euskal liburuak erakutsi eta saltzeko bide bat eginez. Orduan, nolapait, berrasmatzeko bide bat edo izan zen guzti hori. Eta argitaletxen kasuan adibidez, nolapait, irekitzen hasi zenean prozesu guztia, konturatu ginen, ezin genituela aurkezpenak eta horrela nahi bezala egin. Orduan, lehenengo aldiz hasi ginen liburu aurkezpenak modu digital batean egiten. Eta orduan euskioz, prentsaurrekoak gehienak egin dira modu digital horretan, horrela aurkeztu dira liburuak. Eta egia esan behar da baita ere, harrera gona izan dutela. Nik uste neurri batean, kazetarientzat lagungarri eta guzti izan dela, horrek gaian errestu egin dielako lan egiteko modua. Orduan, berrasmatzen esango nuke nik eragin digula guzti honek. Horrein dikera laxe, nogeatzen da. Bai, eta hola jarra dituko itxurarekin. Proiektu askotan, Durangoko azokan adibidez, ikusi dugu egokitzapen azkar bat egin behar izan dela, aldaketak, mota honetako aldaketak eta egokitzapenak, geratzeko datuzela uste duzu? Nik uste baietz. Nire dauka sensazioan neurri batean, orain gertatzen dian aldaketa asko bazetozela, baina orain azkartu egin direla. Agian, etorriko zian urte batzu beranduago, eta orain denbora gutxian behartu gaituzte hauek egitera. Ni nahiko nuke, datorren urteko ez, aurtengoia, Durangoko azoka aurrez aurrekoa izatea. Baina ez dut uste horrek berez ekarriko duenik pasaden urteko sistema hori, hau da, azoka virtual hori desagertzea. Uste, agian biak ezagutuko ditugula modu osagarri batean etorkizunera begira. Eta lehen aipatzen genituen lan egiteko moduetan ere egin diren aldaketak gauza batzuk aldatuko dira. Nahi dut, orain arte, ohikoa zen, elkartu behar bagenuen eta bilera bat egin behar bagenuen ni hemen eta beste bat Bilbon, bat mugitu egiten zen eta egiten ginen. Honek erakutsi digu, bi lagunen arteko bilera bat sarearen bidez erraz egin daitekela, ondo antolatu daitekela. Beste kontu bat da, dozena bateko bilera bat egin behar danean. Hor ja,
Nire ustez behintzat, ja, bilerak ez dira gauza bera, eta horrek eskatzeu aurrez aurreko dinamika bat, ez? Baina gauza batzuk derrigorrez aldatuko dira, eta, eske hain azkar dijoa aldaketa guztia, non pentsa ezina dan neurri batean zer gehatu daiteken eta zer ez. Paradoxa bat da, krisiak gehien kolpatzen dituen erakunde edo eremuak izatea, beraien jarduera egokitu eta komunikazioak gehien indartu behar dutenak. Horren aurrean, hainbat jarrera daitezke, zein da zurea? Ez dakit jarrera asko arda daitezken, bakarra dagoela, egokitzea. Egia da, oendala gutxi kontatzen zian lankide batek, eta esatezian, hizkuntza hundietan dauden, lanean ari dian argitaletxeak adibidez ez, lehendik hasita zeudela, baina azkeneko hilabete hauetan ze buelta ematen ari dian beraien komunikazio eta marketing guztiari. Eta nolabait, aurrez aurrekoan eta modu analogikoen egitezen guztia desagertarazten ari dira eta dena sarera bideratzen ari dira eta modu digital edo virtual batean egiten, ez? Eta nik esaten nion, eta orduan guk zer, besteek egiten zuten zerbait eta orduan aldatu egin behar dute. Baina gure bezalako argitaletxeak, euskal kulturan ari garen horiek, neurri handi batean baliabiderik gabe aritu izan geha orain arte. Orduan guk ez daukagu zer aldatu. Guk berritu egin behar dugu, berria sortu behar du zerbait. Orduan, nik uste gure honek agerian uste du gure ahultasun hori zentzu horretan. Uste jokatu behar daula kontziente izanik egoera ez normal batean bizi gela. Azken batean euskal kultura, euskara bera egoera minorizatu batean daude eta hori perspektibo hori ez dago aldatu behar. Horrek ez du esan nahi gutxi espen egoera batetik lan egin behar dugunen. Nik uste pentsatu behar duela, gainentzak guztiak egiteko direnako gai izango garela gu ere. Eta honi buelta emango diagula eta etortu ditzezkela. Baina kontziente izanik gure egoera anormal hori, edo ez egoera normalizatu bat. Eta hori ez bali modu kontziente askotan bestela txoriak urruti egiten ditugu, txori asko egiten ditugu eta georealitateak jartzen gaitu gure lekuan. Orduan nik uste gure lekuan kontutan dugu, baina egokitu behar dugu. Eta jakin behar dugu, munduek daraman aldaketa horretara egokitzen. Nik uste asmatuko dugula, orain arte asmatu izan dugu, problema da baliabide falta hori dugula, eta baliabide falta horien baitan erantzun beharra digula etorkizunari ere ez. Orduan, egoera bere kabuz bere onera itzuli eta lehen geunden puntutik jarraituko dugun hori ez da aukera bat. Nik ez dut uste hori gertatuko denik. Ba ez parez dut horren zailego nahi. Euskara kultura askotariko krisiek kolpatu izan dituzte. Erantzun individualek balio dute edo kolektiboak garritu? Nik uste batez ere erantzun kolektiboa behar dugula. Jakin behar dugu, gu eta euskal gintzan eta euskal kultur gintzan lanean ari garenok beti dugu edo denok dugu misio bezala euskara eta euskal kultura. Orduan, misio kolektibo bat dugu neurrian, modu kolektibo batean erantzun behar diogu. Nik uste lan egin behar dugula Euskal Herrian pentsatuz. Euskal Herrian, euskal kulturan pentsatuaz, eta ulertuta gure eginkizunaren parteik handiena elkarrekin egin dezakegula. Gero, proiektu diferentetan nahi dean neurrian, bakoitzak baditu bere berezitasunak, baditu bere beharrak, eta neurri batean tokadakiguke elkarrekin lehiatzea ere. Hori ere, naturala da eta gertatuko da. Baina, benetan begiratzen baldin badiozu zure jarduerari, begiratzen baldin badiozu egin behar dugun horri, kontuaratzen zea eguneko 85 elkarrekin egin dezakegula. Eta eguneko 5 hori gatzen zaigula elkarrekin lehiatzeko. Orduan, kolektibidadeak emango digu benetan etorkizuneko trenak harrapatzeko aukera nik uste. Eskerrik asko, Juan Mari. Zuri? Eta orain, galdera irekiak luzatuko ditut, nahi duenak har dezala hitza. Zein esango zenuketa dela hezkuntzaren edota kulturaren bilakaera komunikazio aldetik? Nik ez dakit aldaketa handi bat gertatu da, ez? Eta iruditzen zait, hemen askotan oso ohituta egon gehala gauzak egitea, lan egitea eta gutxi komunikatzea. Eta agian aldaketarik handiena hor dago. Osea, ikasi behar izan dugula eta ikasi dugula edo aigeala behintzat nolabait komunikazio horretan, ez?
segurazki gure lanetan eta sustapena, komunikazioak, horrelako gauzek hartu dute, orain dela urte batzuk ez duten lekua eta indarra. Bai, bide berdinetik, azkenean nire esparru hortan behintzat, hezkuntza erakundeetan eta askotan lotxatu ere egin izan gera, egiten genituen gauza horiek ere erakusteko orduan, eta egia da, Juan Mari esaten modun, komunikatzea eta benetan aurkeztea zertan ari gehan, nola ari gehan, eta prozesu horietan ere egunetik egunera ikasten jutia ezinbestekoa dugu, eta gainera inguruan eta kanpoan dauden tresnak, teknologiak eta bestelakoak ere erakarri egin behar ditugu, horra kanpora ere egiten egin behar geha askotan zer dagoen eta beste esparru ezberdinetan eta beste mundu ezberdinetan ere zertan ari diren ere ikastea, eta hezkuntza ikuspegitik behintzat askotan oso itxiak izan geha hezkuntza mundu hortan, eta benetan, burua irekin behar dugu, nolabait, zertan ari diren, beste bai kultura, bai enpresa mundu, bai arlo askotan dabiltzan erakunde pertsonak eta ezagutu eta baita ere ikusi zertan ari diren. Bai, esango nuke igual ez, batzutan kanpora begira jarri behar horrek barruko atxikuntza eskatzen duela eta proiektu batzuetan akaso hori zaitasuna izan daitekeela, Nik uste denok ditugula gauza oso onak eta hobetu beharrekoak. Azkenean, hortan ere konplexu horiek ere pixkat, ez da egin nola esan, baina aportu behar ditugu edo hastu egin behar ditugu, eta askotan ondokoak ditun gauza horietatik ere ikasi, konpartitu, eta azken finean, hemen gaudenak eserita gauden horiek, helburu berdinei begira gaude, gure hizkuntza, kultura, ibarreko herriari begirako aportazio hori egin nahi hortan ere, ni uste gure artean lotxu horiek galdu egin behar ditugula eta erakutsi egiten dugu. Aipatu ez du? Ez, esan behar dugun gaina, beretako komunikazio bat egiten baldin badu edozein enpresak edo edozein erakundek ere, azken batean inguruko pertzepzio ere errealago izango da bere errealitatearekin. Zer askotan, ez komunikazio horiek edo gauzak izkututen izateak sortzen ditu bestelako irudi batzuk zurekin ez datozenak bat. Eta hoi gainditzea geho, asko zailagoa da. Bakoitzaren bizipenak ezagutzeko aukera izan dugu. Bestearentzat erabilgarriak izan daitezkeela uste duzue? Noski, gu behintzat, gure barne kultura horretan beti belarriak eta begiak oso zabalik egin ditu, eta noski baliogarriak direla, eta bestetik ere gaina beste iritzia entzun egin behar dugu, zer pentsatzen dute gutaz, nola prozesu horiek egiten ditugun horiek perfektuak horiek uste ditugunak behintzat galdetu eta baita ere iritzia jaso, hobekuntza prozesu horietan sartu eta nolabait, azken finean, beti ikasteko eta hobekuntzak txertatzen juteko, eta gainera testuinguru aldatzen den momentun, oain gertatu zaigun honetan, oain arte oso da egiten genituen horiek, doikuntzak sartu behar ditu, gauzak ikutu behar ditu, eta oain arte indako horiek, eta askotan esan da, eta hor zergatik egiten genuen, beti gola egin degula do. Igual berplantatu beharko dugu, berpentsatu beharko dugu, benetan egindako horiek erainkortasun neurketa hortatik benetan erainkorrak ziren edo ez ziren. Zuen kasuan, esan nuke Aitorrek azaldutako zerbait baliagarria izan daitekeela elkarren kasurako? Bai, dudarik gabe. Naiz eta eremu diferentetan ari lanean, gauza batzuk oso antzekoak izaten dira. Adibidez, barre komunikazioari dagokiona, hori denentzat. Orduan, eskarmentuak laguntzen dizu eta erakusten dizu etorkizunean nola aldatu dezakezun. Orduan, bai zureak, bai besteenak ezagutzea beti da lagungarri. Azken 30 urteetan komunikazioak bilakaera bizkorra izan duenez, hurrengo urteetan ere jarraituko duenaren seinaleak baditugu. Nola ikusten duzu 20 urte barru komunikazioa zuen arloan? Nei ezinezko egitezait imaginatzea, esan nahi dut, 20 urte barru. Oen dela 10 urte WhatsApp zertzen ezkanikien eta etzan existitzen. Pentsatzea 20 urte barru bakarrik eskutan zen nolako gailuak edukiko ditugun, gaur egun munduak daraman azkartasunakin, gauzak zein azkar aldatzen dian ikusita, nahi imaginazioak ez du horren besteak ematen.
Zureak baten du? Bueno, nik imaginazio handia baten, baina 30 urte, 20 urte gehiagiz bai uste, 10 urtetara guk adibidez ariketa hori egin izan dugu ikastola barruan, 2030 nola ikusten dugu gure ikastola, nola ikusten dugu gure gizartea, gure Donostialdea, Euskal Herria eta bat, eta ariketa hori etxe barruan egin da dugu, baina egia da zaila dela, baina momentu honetan ja gure eskutan baditugu, bai, errealitate virtuala, areagotua, bestelakoak, eta esan dugu, honek daraman abiadura hortan, eta datuen kudeaketa, eta datu horiek nola aplikatu gero hezkuntza munduan, eta, bueno, egia da, ni uste bi modutan begiratu dezakegula etorkizuna, ez beldurrez, edo benetan ilusioz, eta nolabait, horren protagonistak izateko gogo horrekin, gure kasuan, protagonistak izan nahi dugu, hezkuntza sistema lehen esateten modun ere eraldaketa baten sartuta dagoela sinisten dugulako, baina benetan protagonistak izan nahi dugu horri ere bultzada bat emateko, benetan hortako dago delako, hortako jaio ginen, hortan... Argi gelditu zaigu beraz, etorkizunean ere adi eta bizi bili beharko dugula aldaketei egokitzeko, eskerrik asko biei. Solasaldi hau bukatutzat emango dugu eta jardunaldiaren azken zatira pasako gara. Horretarako Goreti, zuri bueltatuko dizut hitza. Eskerrik asko Mikel eta eskerrik asko Pilar, Jon, Aitor eta Juan Mariri ere. Eta nola ez, eskerrik asko guztia antolatzen laguntzen diguten enpresa eta erakundei ere. Bira Produkzioak, Antza Komunikazio Grafikoa, Ido Fotografi, Serigrafia.eus, Berria eta .eus fundazioa. Eta nola ez, zue guztioi ere eskerrik asko hor egoteagatik. Eta zuentzat bereziki, jardunaldia amaitzen ari garen honetan, eztabaidagunea irekiko dugu. Nire hitzak amaitzen diren momentuan, esteka bat azalduko zaizue pantailan. Esteka hori klikatu ondoren, eztabaidarako gunean sartuko gara. Eta eztabaidarako gune horretan, gure 4 gonbidatuak egongo dira zuen galdera, iradokizun edo edozein zalantza erantzuteko. Beraz, ez galdu aukera hau eta animatu. Eskerrik asko guztioi eta oraintxe arte.